Askatasun oihu bat da Futbola juetatik Zun Gabil bat zarura Oain txartel grafikoa ateatzen, Nahiz eta arazo batzu da, baina. Oain soinu txartela ateatzen hasiko. Oialetan gau, egun eta gau Krisailuak pizturik Lehenengo disko horrantzeko kendu horritu kabliak mikrofoneak eta busa. Tornillo hori kendu. Oain disko horra ateo eta disketian ateo. Hemen txaka. Hau izango zen disko horra. Eta hau disketi hemen barruan ez da nahi usten disketi ateatzen. Bidean gugarataiak bidean daude Oain memoria rama kenduko dugu. Eta, du, memoria rama. Bidean gugarataiak bidean daude Oain elikatze iturriko, elikatze iturriak kendu horre da lehenengo kabliak kendu horritau. Hau da, elikatze iturria. Gugarataiak bidean daude Euskal Herria mugitu Bideari gara lotuko loturak askatzeko gara etxera helduko loturak askatzeko Hau zehar da memoria. Hauek PC txartelak, hemen txartel grafikoak kendu eta bestia konektatzea, hau da txartel grafikoa konektatzea marrezka. Hemen RAM memoria konektatzea, antzintan. Eta hemen azpilan mikroprozesadorea goian ventiladora daka. Eta hau da pila eta hemen honek erlojua eta iteko balio. Bideari gara lotuko Bideari gara lotuko loturak askatzeko gara etxera helduko Oain montaketa lana hasiko, lehenengo elikatze iturria montako. Oain txartel grafikoa sartzen egia. Eta oain entzinko txartel grafikoa sartuta garrez ezaratik egon. Eta memoria rama jarrua. Oain elikatze iturria konektatuko dugu. Da, ordenadorea bizteko kablean sartu bertzaio. Da, oain entzo txartel grafikoa sartu da, memoria arrangabe ordenadorea zezaratutu.
Txartel grafikoa kenduko da, memoria rama sartuko dugu, eta gero entzungo dugu ze zaratiten horrenariak baino. Oain ja Roma sartuko dugu. Rama. Oain hau konfliktuko dugu. Piztu horrenaria haini. Eta nintzen dugu zezara. Ikuste ez da lehenekoan berriñan beste zaratak ditu. Oain berri txartel grafikoa sartuko dugu, eta dana montauko dugu. Oain zare txartela. Hemen bestean. Ay, Dios. Oain soinu txartela. Oain ja sartu dugu soinu txartela, eta orduan sartu horren kablean zetik datorrena direkto soinu txartela, hau. Eta konetatzea, berrikoan konetatzea na. Oain zea sartuko ditu, disko horra da, disketia. Oain busa sartu dugu. Oain azkenik kablia sartu ditu, lehenengo mikroprozesadorea elikatzen kablia. Eta gero beste 3 kable sartu berri da. Bat zean, horrea bestia disketea, bestia disko horrea. Hoi disketekoa sartu du. Oain disko horrekoa sartu, oain disketekoa sartu. Abarrez. Disketekoa sartu. Majaruak indarrak ematen. Eta oain azkena sartuko du. Ja, horrena hori hola izan berrezen da, hola ondo funtziona berko zen horrena hori batik.